Hasi da partida. Sokora. Alesek. Atzera erdiak. Venga, gora! Errebotea. Anatzi mezelan. Zabala. Aire, Aimar! Venga, altzau. Hartu. Kopago nia. Kopago. Eta Alesen partetik esan bida, ba. Ana torre! Txapelketa garrantzitsu baten debut bat. Dala, gaurkue. Orduen berantzako, ba, papel garrantzitsue. Eta egun garrantzitsue. Gernikan eta Armaiak alako jendetzarekin eta bai, ez du antziko. Bizien arteko gogoan izango du gaurko hau. Irabaztea lortzen baute bereziki. Aimarrek gehiegi arrotu du hor. Bat eta huts gorri. Venga, topau! Eta Ales bera, ezagutzen ez damen ikuslientzako, ba, bueno. Olan orokorrien esaleike oso pelotari askarra dala, batez be askartasunetik destaketan dau. Bueno, isuz be, ba, bueno. 98 kilo dukezen pelotarixe da, baina dauken pisureko itzelesko abisaduri emototze pelotiai eta ikusiko da gaur zelan erantzuten da ben. Aimar Airez. Hamar eta laurdenetik atzera. Zabala. Amaikatik. Hartu, sakatu hotxe! Kopa boi! Aire, guzu! Hartu! Ondo! Zortzitik Alex. Aire! Aire, Aimar! Venga, uti! Pues no. Aire! Hartu, sakatu! Sartu eta sakatu. Biak egin ditu. Venga, kendu arrun. Sartu! Punpagoran sartu da Alex. Eskuin kada bizi-bizia. Arrun, bidi. Aimar. Tantoa pixkanaka mendean hartzen ari dira urdinak. Ozta libratu du. Goiko arrastoa errebotean. Saietxetik atzera Arkiagak. Eta ez du behar bezala neurtu hori Aimarrek. Pasatu egin du. Bi eta Euskorri. Errebote dar aritzen partetik. Vale, salva, venga! Hortxe guzue. Kopa ontxe, venga, animo! Errebesez. Boska da! Maixua da. Erreboteatzen. Sake luzegia. Lehenengo pasa. Venga, topa valiente hor! Aritzekor, gerri bueltan itzelesko inderra eta gaitxasune duke edozein posturetatik mine itxeko. Venga, goiza! Eta egixe da, ba, saietzeko postura horretatik aten da dela. Aia, gozi! Sartu! Ez da beste batzuk bezain besobizia, baina errebesez gorputzaren inertziak eta zinobeki baliatzen ditu. Hori da, ez teknikoki zoragarri moldatzen da, eta gaitxasun intzelesku eduke. Magia badauke hor, eta gainera oso ondo baliatzen dago hori. Sokora, sartu Alex Goitiak eta atzeratu, pizzi asko, eta tanto urdin. Zabala gutxegindakoa izan da, baina ziztu zeraman pilotaka da horre. Bai, eta heldu inda, lehen esan duten moduen oso pelotari askarra da, eta nik uste dut gaur aritzek ondo erremata ubiko dela Alesi tantu esartzeko aurreko kogarruta. Venga, Ales, haupa! Erra zeldu da bai, erremate horretara. Eta gero sekulako abiadura hemen. Ate eta bi. Ez diokendu. Eta Ispastertararen ormabikoa tanto. Ezinezkoa zirudien, eta ez zuen asko falta heltzeko. Ez. Beste metro erdi eta bertan egongo litzake, baina lehen besan dugu aritzeke postura hori zoragarri manejatzen dau, eta eindeko tantuek eitzen maixu bat da. Venga, segi! Aio! Ongi kendua. Aimar.
Aizu. Venga. Eutsi 13 terditik. Sartu egin da Aritz, eta atzeratu. Venga, Antau. Eta momentuz ikusi leike, materizala ez dala oso bizizia. Aire. Venga. Atzera Zabalak, erreboteko zulotik, ongi berriatu arra. Kendu, Barrun. Txok. Vale, Alex, ondo. Ongi sartu da Pumpa goran Alex, Pumpa laster, zoragarri, Aritz. Arro. Pini. Urtel, hortxe. Errebotea, Venga, solta. Pumpa laster, sartu eta Ormabikoa sarera. Erraz egin du. Goitiak ez du lortu horpilota kentzerik. Ondo. Ez du asmatu horretan. Pasau horrei. Eta bikain egin du Ormabikoa lehen errebesez bat egin du. Sake arrestoan, orain eskumaz Pumpa laster sartuta, begira. Vale, topau, venga, ánimo. Topau. Poizan, Venga, hoxe. Zeinen ongi sartu eta koxatu duen pilota, saskien. Bai, oso ondo markau dau, eskerreko horman, eta horrek garrapetiek atxe izaten da. Hemen errematerako aukera garbia izan du aurrelari markinarrak. Indarrez atzeratzea erabaki du, indarra bazera eman pilotak da horrek, baina bat ere kontrazioa. Venga, segi beste bat. Bost eta bat. Eta Alesek hori midau ez, bueno, honako utz prezipita hauek esan da iguzen, saiesten alegindu, eta tantuek itxua landu, gero badaukelako gaitasune oso ondo amaitzeko. Eta, bueno, kontziente da Ales, maila honetan, holako oparitxuek garesti ordaintzen dizela, baina kirolari handize da eta jauziko da kontuen. Zer nolako tantoa egin duen Aimar Aldazabale, ikusgarria izan da. Kontuan harturik, bereziki, nondik egindakoa izan den. Edarra tantu Xabia. Oso urrundik egindakoa izan da, begira. 12tik jaurti du, Aritz barru xamarrean harrapatu du eta hobeto egiterik ez dago. Ikusgarria benetan. Eta biak sarean jarri ditu. Erkiaga eta Zabala. Eta oso jokaldi katxada hori, Azkerien eskubizeindeko postura naturalak bultzatzen dau peloti eskerreko hormara erutera. Eta alderantziz ez, Zabaleratu indau eta zelan gainera. Hobeto ezin. Sale ondo, sale Ale, sale! Aire! Venga, beste bat! Pini! Ez! Bota! Ongi. Atzera Erkiagak ez du arrotu eta ezin izan du pasatu. Aimar Zabala eskumaz, 13. Aire! Zabala. Venga, ordu guzu! Pilotaka da bikaina. Venga, Les! Errebotea. Alesentzat, barrura. Saetxetik, atzera. Venga, eskubiak! Erkiagak. Eraman. Bien tartera zoragarri. Errematea hau ere. Aurkariak bata atzean bestea Zabalera bidean jarri du eta errematea intentzio osoz bien tartera. Eta bikote gorrixek 6 tantu daroiez eta aritzeko neskero saietzetik 3 gauza desberdin aprobetxu. Alde batetik barrure, bestetik ipareta, eta kasu honetan bisen bitxartera botata tantu edarrein dugu. Sakeak 6, erreferak 2. Sartu eginda Goitia, atzera. Venga, kendu! Eraman. Sartzerik ez eta kontuz Aimar, bai, heldu da. Eutsi Zabalak, pilota zaila eraman du Barkinarrak. Aimar. Topau! Sale ondo! Ahí va! Sale! Topau, ontxe! Venga, kendu agarrek! Erkiaga.
Aimar, eskumaz. Pilota, zaila sartu du. Ipini, Alex, ipini, venga! Solta! Barruan eta tanto. Solta esan dio, atzelariak, Aimarrek, nik uste horretara joan dela. Ormadiko egitera baino gehiago, Jokin, zuk ze tankera eman diozu. Bai, esan abete, hoizin dau. Soltau ezagotze, eta bueno, norabidea importantzia hundirik emon barik, abiadura zeindeko tanto bat. Venga! Eta gero, Ormadiko erra irten zaio. Eta merezitako eskuz hartak bildu ditu Markinar gazteak. Berba, Aire! Aire agindu dio, baina pasatutako pilota zuen saskimuturra zukitu besterik ezin izan du egin. Ondo, Suerte Suertez egin dizkidute pare bat tanto esan dio Zabalak. Erkiagari. Psikologizia. Mucho. Ongi Erkiaga. Eta aritz, erazuen ez bakarrik, defentzan bez, Zabalai pelota txarra kentzen ikusten dugu. Atento, sale. Atzelariak, nor baino nor gehiago. Eta orain honetan Aimarrek ezker ormarantz eta Zabalak sartzerik ez. 4-7 eta ez diete alde egiten. Alde polita da, beti aurretik. Beste pare bat, venga! Gorriak baina eusten ari dira. Luzegi. Lehenengo. Iakak beste pasabatu. Bai, estrategikoki emoten dago aukera honena izen aldala bikote urdinan partetik. Zelan ez, aritza iestie eta partidu batzerak argeti ez. Holan lortu lehikie tantuek landu eta benetan aukeri edukenenin tantua amaitzie. Geixa! Eutzi! Pasa egin du. Eta kanpo aldearekin jota eramaten saiatu da. Gainean izan balitz balekoa, baina ez da heldu. 8-4 aurretik dira favoritoak eta han Muruamentiarazek norbait badu ondoan. Mikel Arriola daukat aldamenean, Mexikoko Futbol Federazioko presidentea da bera. Mikel, Gabón. Hola, muy buenas noches, Anne, encantado de estar contigo. Mikel, presidente de la Liga Mexicana de Fútbol y amante de la cesta punta. Sí, bueno, primero pelotari. Yo venía, bueno, ahora viendo a Goitia, yo me acuerdo que venía a ver a su papá, imagínate los años que tengo ya. Pero estoy muy emocionado de estar aquí en Guernica, porque a partir de una idea que fue que jugara Chivas de Guadalajara contra el Athletic de Bilbao, porque ambos tienen similitudes claras, tener el árbol de Guernica en su escudo, tener la misma camiseta, pero además jugar con puro nacional. Hicimos este campeonato, este torneo que va a terminar en México en julio, y bueno, no podía dejar de pasar por uno de los monumentos del Jai Alai, que ha mandado muchos pelotaris a México, entre ellos mi abuelo, que era de Margina, muy cerca de aquí, estar en Guernica y tener oportunidad de ver este gran renacimiento del frontón de Guernica. Mikel, pues muchísimas gracias a ti por estar hoy con nosotros. Eskerrik asko. Eskerrik asko y un saludo a todos los vascos. Mikel Arriola. Eta pilotaria, esan dio. Azpimarratu inda hori, Bai, berak esan dio. Eta pilotaria, eta zen hori badu, sentitzen du pilota, zainetan darama, eta pentsa zen olako kargua duen Mexikoko Futbol Ligako presidentea. Xavier, eta Aitona ere puntista omen zen. Hala esan digu berak. Pentsa, eta politika munduan eta ere gordindutako gizona, eta zestazalea, pilotazalea. Sartu!
eta lehen hasieran gainera Gernikako alkate jaunak, Borrello jaunak Eskapada barik. Eskapada motate zute, Paparrean Eskuturtxuaz, eskapada motate zute. Venga, tranqui, segi, Ondo da, venga, Alex, venga. Arriola jaunari. Beno, etenaldiaren ondorengo tantonetan Goitiak berriz ere indarrean, baina kontroli gabe. Bai, tantu bi antzera eskapa joakoz ez, goiko sarietara. Eta, bueno, erabakisek onak hartitxu, baina, horrik ezin bidau, ez? Indarra negurtzen, eta bedorren atzera arizan agindu ibe kasu ditzen. Aimar dalako azkenin, bikoteko esperientzi geixen dauken, pelotarizia. Venga, sartu! Sartu agindu dio, Pumpagoran sartu, moztu, baina ez behar bezala. Alere, ies egin dio. Saskitik Zabalari. Ez du ezker horman behar bezala sartu. Kapa gaineko hori. Venga, eskuminaz bizu, eskapadan. Eta Zabalak ez dut esango pilota garbirik ere galdu duenik. Baina ez dakipanik erabateko sendotasunik ere erakusten ari ote den. Zer diozu Jokin? Ez, momentuz hotz moduen ikusten da ez. Eta bueno, nik ustot bera kostiente dala. Beste partidu bat izango balitzea, akatz larri bat izango nintzakela. Sale, ondo! Baina, peloti ez da izen berez gatxa, baina esan dutena ez, Alesek abiadura hundixe motozte pelotia, eta izelik horrek sortuteko makaz bat izetie. Pasatutako pilota zuen, eranman nola badi. Goitiak moztu honek bai ezkerro eman sartu, eranman, baina ez dute ontzateman. Atzeko epailea txartzat eman du. Bestela ere ondoren zubira jotako pilota izan da eta buruz gehi pasatu zaiena, baina Aimarrek jokaldia berrikusteko eskatu die epailei. Beno, ikusi duzu aurreko tantoan ezker horman sartzen ez du asmatu edo ezker hormatik garbi irtendako pilota izan da, Goitiak moztutako ura, oraingo hau berriz. Begira zeinen ederki gurutzatua izan den eta hemen irten egingo zen gai. Bai, emoten dago bai ez. Hor irten egin da pilota hori eta atzeko epaileak kanoraz adierazi du gainera pilotaka da horren okerra. Eta hor doaz. Arandabek gauzak atxe egin dago, zelako azkarra da, Alere oso zaila zen bai. Hor irten egiten da pilota hori. Alegia. Guztuen heldute errebeze sartzeko pelota bat eskumia sartu. Hor daude. Bi epaileak jokaldia berrikusten, emandako irudiak berrikusten, eta zer diote, ea zer erabakitzen dute. Atzekoa izan da. Asko, pentsau baino geisha. Txartzat eman duena. Zalantzarik gabe eman du gainera, eskua jaso eta harin jaso eta kanoraz adierazi du eta hor dira Irribarrez bi epaileak, baina zer erabakitzen duten. Ikusi beharrekoa, ikusi. Atzea da, honezkero. Zango dauka. Ordoaz eta orain jakinaraziko dute. Bote. Saskibarruan pilota horrek pumpa egin duela. Adierazi diete. Lau pilotariei alegia. Epaileak zuzenean hartu duen erabakia berretsi egin dute. Zalantzen jokoan jokaldia berrikusi ondoren. Beraz, tanto honetako berrikuspen aukera jada agortua dute joko honetakoa, set honetakoa urdinek. Ea orain, erreakzionatzerik duten, 10-5, alde handia da, 15-erako. Zalantzaren txokoko erabaki hori batzutan, ez da argi ikusten ez, tantu zier zen momentutan eskatu bidan ez. Tantu amaitzen darien eskatu bida, pelotakada horren
ostetik edo atzetik eskatu bida. Bueno, horre zalantza desente daoz, bueno, denporiaz argitzuko dizenak. Eta zein da, zure ustez, Xabier, egokizena? Ez dakiz, zer esan. Jakina, hemen urdinek kantoa, zeinen ederki markatu duen eskumaz Ormabiko hau Alex Goitiak. Hor, jokatzen jarraitu egin dute urdinek. Kantoa beraientzat izan balitz, ez zuten noski erreklamaziorik egingo. Baina aurkariek egin dute, zubira jotako pilota baten bitartez, eta orduan egin dute eskaera. Hori behar bada arautu beharreko litzateke? Nik uste bai, ez, hor rutzune txikitxo badauela. Eta bai, niri jente asko kaldetu uste, Jokin eta Zelanda hori ez, tantu amaitxu arte itxainen bida eta gero erabaki eskatu edo ez, pentsatu zuta, bueno, epaiei galdetu, zaten neupe. Nik uste hori argitzeko dauela eta, bueno, lege barri danen antzera, utzunetxo bat da ez, eta denporia zalantza horrek argitzuko dira. Ormabik horretara heldu egin da Goitia eta berak amaitu gainera, bikainales! Ormabikoa ez da aritzek askotan jo dituenak bezain matematikoa izan nahi baduzue, baina zer nolako hankak dituen Alex Goitiak. Begira. Azken urrats hori ikaragarria izan da. Ongi heldu da, pilota sartu egin du. Eta gainera ondoren Ormabiko dotorea jo. 7 eta 10, hurbiltzen ari dira. Beste Ormabiko bat horretzegoen heltzerik. Sakea kentzea horrelako aurrelarien kontra funtsezkoa da. Bai, gaztetasune gabiz ikusten kantxan, ez da? Bueno, bizikoki oso fresko, pelota gatxetara heltzen, baina gero hor, bueno, estrategikoki, sakiek kendu ezin ge, pare batutz inderrien botatako pelotaka da gaitxik, orduen, bueno, beran gauza honak eta gauza ezain hona daukez ez, baina, bueno, denporiaz, ikesiko dago Alesek. Eta 12. Hemen ikasi beharrekoak ikasita dituena Aritzerkiaga da. Denak ez oraindik. Ikasketa prozesua sekula ez da amaitzen. Ez da amaitzen hori ez. Baina gehienak bai. Goizan, Alex, goizan, venga, goizan! Haide! Haide, sartu! Goitxi! Jaitxi. Sartu eta atzeratu. Erkiagak errebeskada bikaina. Erreboteatu egin behar berriz ere. Eta orain gonetan ez du behar bezain ongi, behar bezain zehatz neurtu errebote hori zenbat irtengo zen. Eta horretan arazo egin dabil, askotan dabil errebotean neurtu ezinik. Pasatutakoak izan ditu askotan. Bai, Gerniego frontoien behian gainien peloti asko ibiltzen da, eta nik ustot neurtxe hartu ezik edabila errebotea, ez? Motx geldituzteko desente deukez hor, eta holan ez tozuko osatzen errebotez. Bueno, horri gertzen die, katzorrek. Jon Zabala. Kopa hutxe! Bairales, venga! Alex, eskuma seiter ditik, moztu, bikaina, abiadura ikaragarria ematen dio mutiko honek, pilotari. Eta orain ere, Erkiagari abiatzen ere dio utzi. Eta Zabalak berriz heltzerik ez. Oso ondo indabena beste gauza bat, peloti hartu, eta begitxu. Bai Aritz eta bai Zabalak nun dago izan, izen bitxartera botateko eta bai zoragarri botabe. Ongi gurutzatutako sakea, luze gainera. Ja. Pika insartu eta zai jarri. Hemen meritua
Alexena da, ez Zabalaren hankasartzea. Oso gatz jarri du pilota hori. Venga, beste bat. 9-13. Goitia. Luzegi oraingoa. Eta zaket izakera, Alexek ez daue, atzenen larregi hartzen. Ez da olaran bezala lasterka etortzen, baina ez dio bere buruari eta aurkariari ere denbora askorik ematen. Orain berriz Ormabikoa atera du. Ormabikoa jo du sakean eta laburregi ateratakoa. Bueno, arrisku handiak hartzea da, baina horixe egitera joan da argi eta garbi. Baina, bueno, gauza politxe bada hori, horre, helengo partidutan. Nortasune holan erakusti ere nik uste da, adierazgarri zehala, eta pelotari bakotxak abizen desbarrein eduk ez zauze gaitzik. Atzera. Zabalak. Eutzi! Eutsi Goitiak. Erkiaga. Errebesez. Gozo, atzeratu. Zabala. Erori egin daurreko orman, eta salduta geratu dira biak. Hor, pilota horrek eskapada hartu du, irriste egin du erabat aurreko orman, eta biak harrapatu ditu, biak utzi ditu erabat salduta. Bai, nik uste dute Zabalak espero, baino bote handixa du monda bela, eta ezin hartu. Amarre eta malau. Aimar. Ongi jarria, Eutsi. Ez du ukitu, antza, Erkiaga. Airez Goitia. Eta hor, kentzen ez du asmatu eta Erkiaga. Sekulako arriskua dauka, eta zer nolako tantoak, eta zer nolako datuak dituen Ispastertarrak. Galdutakorik ez du, eta 10 egindako lehen jokoan. Aurrera, Ane. Aritz, galdutakorik ez duzu lehen jokoan eta 10 egindako ondoari zarete? Bai, partidu honetan igul gehiago gabize erabiltzen geuriko menen jakune. Lehenengo zetin, baina hain bigarren zeteako bai gule atarabiko du pelota barrize. Gaur, 2 set eta huts irabaztea komeni zaizue? Bai, irabazti beti da ona, baina bai, gero pizkate, koltsoi pizkate ukitzeko, bitxi utzi irabaziko bainako bai. Zorte hon. Eskerrik asko. Bai, gaur 2 eta huts irabaztea komeni zaie. 2 eta bat irabaziko balute, 4 punturekin amaituko lukete bigarren jardunaldia, eta postekin amaitzea komeni zaie. Ondoren beste multzo bereko beste partidetan eta zer gerta daitekeen jakiterik eta ez baitago. 15 eta 10, amaitu da lehendabiziko jokoa, bere alaxe gaituzue bigarrenarekin. Lehendabiziko jokoa Erkiagak eta Zabalak irabazi dute 15 eta 10 eta begira. Aita semeen arteko solasaldia. Pasea, reboteo eskumiaz edo... Kostaba soba. Iñaki Goitia, puntista handia izandakoa, atzelarik bere garaiko atzelaririk oberenen arteko bat izandakoa, semearen gana joan eta aholkuak ematen. Eta egunen batean, horrelako egun handi batean galtzazuriekin jokatu nahiko lukeen mutiko batu ondoan Ane Murua Mendiarazek. Bai, Artetz Larrañaga da bera, 12 urte ditu eta zestan zergatik hasi zinen, Artetz, konta guztu? Bueno, guain dela urte bete etorri nintzen honea Gernika, aitekin, eta asko gustazitaiten. Eta orduan, aite gapuntaziten Tolosan, zesta eskolan, eta guain dela 7 batetik edola, Josu Lizarrakin abil entrenatzen. Eta nor duzu gustoko pilotaria puntista? Aurrelaritan asko gustantetena da Iñaki, Goikoetxea, eta gero baita Unai Lekerika. Artetz, zergatik gustatzen zaizu, zer du berezia honek? Ez dakit, gustatzen zait, joko oso bizia da, eta gero baita askatasuna ematen dizu pelota botatzeak orduan, eta horregatik nik uste.
Ba, eskerrik asko Artetz eta segi ikasten eta gozatzen, mila esker. Zuri, aio. Artetz, iaz etorri zen Gernikara, eta bere buruari esan zion, nik hau probatu nahi dut. Eta hor diardu Tolosako zesta eskolan. Zelako irudi politxe, bueno, danope holan hasi ginen, eta zelako pozgarrisek gustau izena beraipe. Bai, horixe, eta hor partida hasi aurretik, ikusi dugu gainera, Artetz. Zema hori, iru. Imanol Lopezekin, eta Artez. Lehen da biziko sakea, luzegi atera du. Segi, Ales Goitiak. Venga, Aritze. Eta bigarrena ere bai. Zema hori. Venga, venga, Ales, Bigarren venga. jokoari hasiera emateko modurik egokiena ez da, baina bat eta hu. Pelotak, Nik uste otor bigarren saki izeteko, ba, abisaduran ez da bela enfokau edo ez dala kontuen gauzila, bueno, abisadurak itxia zemon bihotzela, eta, bueno, indar neurketa falta gaitxik egindeko pasa badala esango neuke. Beste pilota baten bila. Erkiaga eta Zabala. Eta Aritzek atzeneko elkarrizketatxo horretan besan dago, Bueno, gure pelotie bizitzen bada, ba aldatu unbiko gu. Eta horren buru ikasu eginde pelotie aldatu dabe. Normalean iziaren bila ibiltzen dena. Bai, Aritzek errebotetik asko jaten dau, mina hundixe hitzen dau. Baina, bueno, txikitxiz eskolan ez dakit. Baina pelotan etxeko lanak honek oso ondo egin dekarte ditxu. Eta aztertuaz, ba, zeine kontra jokatzen da bilen, ba, orkuen pelota motela. Gora joan zaio. Goitieri eskumaz jotako pilotaka da hori. Venga, Ales, venga, venga. Toca barriro, venga, tranqui. No jodas. Aire, aire. Ez da sartu. Bederatzitik eskumaz. Aimar. Aire, Bederatzi terditik errebesez horrein. Zabala. Gora. Kastiatu egin zaio saskian. Berriatu harrari. Eta galtzaile ekin diote bigarren joko honi. Alesek. Bi sake luzegi jarraian. Gero eskuinez gora eta orain Aimarrek sake luzegia izan da. Aritzen hau. Eta ZTK-ko sistema honetan zelako importantietan. Venga, Ales, tomau, venga. Ondo amaitzi bai, baina ondo hasti bai, ez? Venga. Nobera konfisantzia hartu eta benan lana ba, bidamodun einal izeteko. Atzera Aimarrek. Eusi Zabala. Eta pasa. Eraman Aimarrek, bila doa Erkiaga, pumpa goran. Ongi sartu, baina kanpora joan zaio. Arroxa marjotakoa izan da eta aurreko orman ere irriste egin du pilotak. Bai, eskapada pizkatxo bat hartu da hor frontizian. Eta ez da txarto botatako bipareta izen nire ustez, baina bueno, eskapada horrek. Oto, bai. Kanpora bota dut pelotien. Korda, berrebotin asko, Berrebotin asko, Ales, venga. Bat eta hiru, hemen ez dute ongi jarri bertako markagailuan 2 eta 3 jarri dute eta orain Segi, venga, segi. bat besterik ez dute joko honetan Goitiak eta Aimarrek. Atera du Alese. Hori, pide, esan. Ongi gurtzatua. Ana, torre. Aire. Venga. Eskuinez ezin saskian errenditu. 4 eta 1. Venga, Ales, venga, upa. Hor duzuen. Nasiren errebesez sartzea pentsatzen zuen. Venga, Ales, venga, osa. Sartze erabaki du baina ies egin. Aire, albosi.
Ongi gurutzatu asake hau. Amaikatik errebesez, Aimar. Aire, Aimar! Libre, libre! Horatzen, ha? Zeu gaire, zeu gaire. Aire! Atzera Erkiagak. Venga, pasau! Oi! Eta ez batak eta ez besteak, ez dute lortu. Biek egin dute alegina, biek lutzatu dituzte besoa eta saskia, baina aurrelariak ukitu ere ez du egin eta atzelariak sartu ezin. Hemen duzue, ezker hormari dezentea eman dio, asko zabaleratu da, Aritzek espero baino gehiago, zabala nahiko ondo heldu da. Bai, eskuko pelota bat eukida bela emoten izen dago ez, baina bueno, frontizien be eskapada pizkat hartu dau, eta momentuz materizalotza edo pelota barrez Xavier Graziri bariko pelota dizela ikusten ari. Berotu ala, ba, efektu naturalak hartzen da bezala emoten dau, baina barritxasun hortan, ba, kontrako gauzia. Urte ondo, venga! Hormabikoa txapapera joan zaio, Aritz Erkiagari bi galdutako ditu honekin. Lehendabiziko jokoan alderik ez du galdu, bigarren horretan bi bai, 3 eta 4. Hauxe, Alex, hauxe, venga! Hauxe! Momentuz, Hauxe, venga! eindeko tanto edarrak ikusi dugu zen arren, utze eindeko pelota desente ikusten galdu. Joder! Hostia! Luzegi ateratakoa sake hau ere eta 6. zuen. Beraz, zuzenean tantoa gorrientzat. Eta partidari hainbeste geratzen zaiolarik. Eta derrigor irabazi beharreko jokoa izanik. Erkiagaren aurkaia sake luzeegirik ateratzeko aukerari gabe geratzea, garesti ordaintzeko izan dut. Bai, garesti ordaintzeko izango da, edo izen leike, eta aldaketa bat eskatzen dago ez. Nik uste dut, Alex, kontuen jauzin didala, ba, abiaduri ez alain importanti ezakien, norabide baizik. Eta batez be, kontutan eukitxe, pasa dana, agortute deukezela, aldaketa txo hori eskatuta. Errebote ona, Pumpagoran ongi, Zabala. Aimarrek sartu, 11 erditik errebesez, Erkiaga. Saietxetik zenolako mehatxua sortzen duen sartzen den aldiro. Berriz ere sartu da, baina oraingoan txapapera ez, zuzenean lurrera joan zaio, eta azken bi hormabiko aleginak joan zaizkio gainera nabarmen behera. Saskieri begiratu dior. Erabat, katiatu zaio pilota begira. 4 eta 5. Bai, akatz horrek inoz gertatzen die Xavier, alde batetik edo peloti estanien ondo gelditxu, zaskixen, edo posturi ez talako guztiz amaitxu, aurtiketia. Orduen, ba. Oraingoan bai. Erkiagak 3 jarraian utxegitea. Ez da bat ere ohikoa, eta hor bi utxegin ditu hirugarrenean. Tantoa erraz amaitu du. Venga, mucho, Entzun egin daun, nun baitzen. Erkiagaren sakea. Abiadurarik bat ere gabe, baina jeldu. Hoxe da importanti, ez da? Pasatutako pilota ongi sartu du Zabalak. Aimar! Errebotea. Venga, aprovechau! Barru libre! Ispastertarra dentzat, barrura eta tanto. Bien tartera indarrean jotako errebotea. Zeizu, barriñaz? Ezin. Esan guria, barratu. Zazpi eta 4 lehen da biziko jokoan ere alaxe joan dira. Segi, haindu hor, venga. Venga, animo. Aire! Sale. Atzera goitiak. Venga, barru libre, usu.
Zabala. Eman dio. Eta Aimarrek sartu bai, baina gero ezker horman hor boskaren bat jodu. Boskaren bat edo arrakalaren bat edo harrapatu du pilota horrek. Eta zorteak ere gehien behar duenari egiten dio kalte. Zorte faltak kasu honetan. Zorte txarra izan du. Eta 8 eta 4. Zaila da horrelako bikote bati aurre egitea Erkiagak eta Zabalak. Sekulako bikotea osatzen dute eta oraingoz atzetik dira. Baina noski oraindik ez dute azken hitzik esan Goitiak eta Aimarrek aurrera ne. Serio. Eskapadio con pelotik gaitzela, eurenak, Eskapadio eurenak, Aurrez, aneren gana jo aurrez. Hori dituzue, Igorriak. Eta Erkiaga Leiparekin Saskia babesten ari da. Saskia sendotzen. Hau importantia duzeta. Gogoratu, eta usiroaztea oso garrantzitsua dela Erkiaga eta Zabalarentzat. Azken partidara lasaitasun handiagoarekin heltzeko. Aurrera ane. Endika Urrutiar erremontista dugu gurekin, Endika Gabon. Bai, Gabon. Izan altzinen behin ere hemen Gernikan. Ez, ni lehendabiziko aldia eta egia esan fronto jaula ikustea oso espektakularra da. Eta zuzenean duen ikusita eta baita ere egia esan oso polita da. Erremonteak eta zestak badute, antzekotasunen bat, baina ez da gauza bera, ez da? Ez, velozidadea, esatekotan ez, velozide pelotako momentukoa, gero hemen pelotek eratu egite huete, eta, bueno, nik uste ere oso zaila da lan jolaztia. Endika, ausartuko altzinak, Bueno, probatuko nuke, beste gauz bada abertze egingo nuken. Eskerrik asko, Endika, mi esker gurekin izateatik. Endika Urrutia, erremontista, Saldi Astarra. Gaur lehenbiziko aldiz Gernikan eta zenbat jende ikusten ari garen lehendabiziko aldiz Gernikan. Ikusmin handia piztu du bigarren edizio honek. Lehenbiziko baino are handiagoa. Bikain oraingo honetan Alex Goitia zeinen ongi joan den pilota horren bila eta aurreko hormatik gertu zen. Ez du barkatu, 5 eta 8. Lehendabizi errebesez, pilotaka da indartsua, asko behartu du Zabala, gero oso ongi joan da pilota horren bila. Eta dotorea maitu. Oso ondo Alex horrez, langile, tantu elantuz, eta dominio da momentuen amaitzen. Olantxik jardun bidau. Ormabiko horretara heldu eginda, beste Ormabiko bat berak eta tanto! Hankak. Hanka elektrikoak ditu mutiko honek. Beste zenbaitek urrundik begiratu beharreko jokaldia zateken Erkiagaren hau, baina begira. Heldu eginda, gero berak izan du aukera, eta Ormabikoa lehendabizi aurreko horma joaraziz, berak egin ondoren. Post egindako ditu biparetaz. Ongi guruzatutakoa sake hau. Aire! Luze! Luze esan dio, ez du askorik luzatu. Hala eta guztiz, kanpora alde egin dio eskuinez jotako Ormabiko honek. Aritz Erkiagari eta bigarren joko honetan ez da lehenbizikoan bezain eraginkor eta zorroz. 10 egindako izan ditu lehendabiziko jokoan bat bera galdu gabe. Eta bigarren honetan egindakoa bakarra du, galdutakoak 4. Ez da bilaritzor aurreko kuadrutan. Hoi bezain fin. Ez, eta bigarren esete honetan, arazuekin ez, amaitzen alde batetik Alexek hartu itzotu eskubadak, edo jokaldisek, eta bestalde bedorrek kanpora bota. Orduen, nik ustot, erabaki aldaketa bat egon lehikela, beran partetik. 9
2:07 partida berdintzerik, jokoa berdintzerik, ez dute izan tanto bakar batera jarri baldimadira ere, eta orain, aurreko pilota. Azkena erabili duten pilota ateratzea, arekin jarraitzea erabakitu. Erkiagak. Venga, segi, segi. Aritz. Aire! Libre! Barruan ozta. Ezkerreko txapa eta aurrekoa, biak ere doi libratu ditu. Kopau! Bederatzitik erreboteatu behar Aritzei, bila ongi joan da, baina ies egin dio! Oso ongi joan da pilota horren bila, hor punpalaster errebesez sartu izan balu. Dena alde izateko pilota zuen, baina ies egin dio. Asko arriskatu da horrez, Aimarrek eskure eukiko leuken pelota bat izan da. Baina esana bete dago Aimarrek sartu izagotzea, eta sartu da. Eta sartu da, bai. Venga, Aritzauxe, amigo, Venga. Animo, segi. Lauan sartu eta irutik jarutitzeko aukera zuen, baina ies egin dio saskitik. Atzera Alesek. Kaixune! Luze lan! Puta mal. Ospa! Ia boterik ez du egin pilota horrek, oso botera jala egin du. Bai, frontizien eskapadi hartu dau, eta gero oso gauza raru egin dago horrez, durran gainien. Oso bote baju emon dau. Hemen txeuz duen. Behar baino asko zere laburragoa izan da bote hori, ustekabean harrapatu du Aimar. Tanto hau egin beharra daukate urdinek. Zaietxetik atzera... Aritzek errezinez ongi erreboteatu. Aimar! Aire, venga! Sartu egin du. Ez oso eroso. Aire, Aimar! Eta orain katiatu egin zaio. Su puta madre! 12:07. Taloa kalere pilotariei. Hor duzuen. Venga! Zuzenean lurrera joan zaio. Bai, ez da izen pelota erretza ez dago hartu eroso, deko aldien hartu eta gainera indarra emotien nahi ez, eta oso gatxe izeten da hori. Eta orain berriz Erkiagak oso ongi gurutzatutakoa, oso ondo ateratakoa ez da izan, ezker orman garbi irten zaio, baina uztaia jo eta kanpora. 13:07, 2 eta huts irabazteko helburu hori betetzeko zorian dira. Lehen edizioko txapeldunak. Hemen ere sartzea erabaki du Alesek, baina hori ere kanpora. Amalau eta 7. Azken tantoaren faltan. Hor duzue. Venga, Astu, segi! Hau ez zuen aurreko bezain garbia, inola ere. Zabala. Sale. Kopau! Venga, kendu bakarrik. Bixo, sartu! Hartzeko agindu dio, Pumpagoran sartu eta Zabalera. Eta hainbeste zabaleratutakoa ere ez da izan, baina eman dion abiadurarekin nahikoa. Hori da ez? Angulo horrekin berberarekin beste zenbaitek jo izan balu, helduko zen.
eskure botatako pelota izango litzake, baina oso bizkor hartu eta botatzen dau eta itzelezko abiaduri motetzea alez. Eta bertute hori duke pelotari honek. Eta pasatu egin du. Joder, tío, venga. Eta hortxe bukatu da partida. Sake luzegirik ateratzeko lizentziak agortuak zituen. Ales Goitiak 15-8 irabazi dute bigarren jokoa Erkiagak eta Zabalak 15-10 irabazia zuten lehenengoa, horrek esan nahi du lehen dabiziko jardunaldian bildutako puntu bakarrarekin eta gaur bildutako 4rekin 5 badituztela azken jardunaldiaren partida.